Gabon guztioi, bihar Euskararen nazioarteko eguna duzue. Eta hori dela eta horren inguruan hitz egingo dugu hemen Radio Vitorian Eusko Ikaskuntzaren mai ingurutan. Horretarako hiru gonbidatu, hiru emakume. Lehenengoa, Ainara Iraeta, Eusko Ikaskuntzaren gazteria sailaren arduraduna. Iraeta, Ainara, Gabon! Gabon guztioi. Ondo da, eta hemen estudiotan Oiane Perea. Oiane Perea dakizuenez, Radio Vitoriako lankidea dugu eta bertsolaria. Oiane, Gabon! Bai, Gabon baita zui ere. Eta Zurine Belet de Mendizabal, telefonoze dago ere bai, eta Euskonius gaztearen arduraduna duzue. Zurine, Gabon! Bai, Gabon. Hiru emakume, Euskararen inguruko gaia jorratzeko eta Euskararen nazioarteko eguna jorratzeko. Ainara, horrelako egunak gustokoak dituzu, nazioarteko egunak daude gauza guztietarako? Bai, hala da, gauza guztietarako ditugu gaur egun nazioarteko egunak, hala ere, kasu honetan nik uste dut Euskararen nazioarteko eguna ospatzea nahiko berria eta garrantzitsua dela, batez ere garrantzitsua, izan ere, Euskararen egoera hobetu den arren oraindik bide luzea dauka egiteko, eta horregatik, Eusko Ikaskuntzak nahiz eta 1959 urtean antolatu zuen lehenengo aldiz Euskararen nazioarteko eguna, duela 2 urte, 2005an berriro ekin zion Euskararen aldeko mezua zabaltzeari. Eta horretan gabiltza. Beraz, Eusko Ikaskuntzaren papera funtsezkoa izan da Euskararen nazioarteko eguna jartzeko, hasteko, eta orain indarrean berriz jartzeko? Hori da, bai. Gainera Eusko Ikaskuntzak batez ere bere edapena eta interneten bidez egiten du. Eusko Ikaskuntzak indar handia duelako interneten bere webgunen bidez, eta kasu honetan nazioarteko eguna izanik ere iruditzen zaigu tresna eta bide egokia direla teknologia berriak. Orduan, hori aprobetxatuz Eusko Ikaskuntzak nolabait interneten bidez eratu nahi du mezu hau. Eta aurtengoan, bihar, ez dakite aurreneko egunetan ere zer antolatu duzuen, bihar da eguna, zer antolatu duzue? Bai, berez, Eusko Ikaskuntzak urtero egiten du ekimen berezi bat, eta aurten espreski gaztei zuzendu nahi genien gure mezua, eta horretarako bertsolari gazteak izeneko bideo bat grabatu dugu. Bertan Euskararen aldeko mezua bertsoen bitartez eman nahi izan dugu, eta 5 bertsolarirekin elkarlanean aritu gara bertso hauek grabatzeko. Orduan 5 bertsolariak izan dira Uxue Alberdi, Sustrai Kolina, Xavier Paia, Oiane Bera eta Etxabe. Hauetako bakoitzak gai desberdinak jorratu ditu Euskararen inguruan, nolabait gaurkotasunarekin lotuak dauden gaiak, eta gure ustez interes handikoak izan daitezkenak batez ere. Orduan, hori berez azaroaren 15ean aurkeztu genuen, eta gu berez ekintzak eta ekimenak azaroaren 15etik hasi, eta abenduaren 8 arte luzatuko ditugu. Zergatik aukeratu duzue Gasteiz, tokatu zitzaiolako? Barkatu? Zergatik aukeratu duzue Gasteiz? Gasteiz, esan nahi dezu bideoa grabatzeko? Bai, eta... berez, guk Eusko Ikaskuntza Euskal Herri guztian lanean aritzen den elkartea izanik, nahi izan dugu lurralde eta gune desberdinetako bertsolariak eta tokiak hartzea. Orduan, probintzia eta lurralde desberdinetako toki nolabait emblematikoak izan daitezkenak aukeratu ditugu, eta iruditzen zitzaigun Iruña Beleia toki egokia zela Oianerekin bere bertsoa grabatzeko. Gainera bere gaia euskara ondare gisa izanik, iruditzen zitzaigun oso aproposatzela. Ainara, ez mugitu asko, nabaritzen dugulako soinuan gora eta berak, eta beraz,
telefonoa bakizu, oso tresna egokia da irratian hitz egiteko, baina hainbat momentutan arazoak ematen ditu. Beraz, saio zaitez ez mugitzen asko. Kaso hontan beraz, Gasteiz, Iruña, Beleia, hori bai dela azkenengo hilabetetako berria Iruña Beleiakoa. Hala ere, nahiko eztabaidatsua izaten ari da zer aurkitu den eta zer ez Iruñan, eta ea benetazkoa diren, ala ez. Beraz, Iruña Beleiakoa, ez dakit bere aldekoak eta bere kontrakoak izango ditu? Bai, bueno, pentsatzen dut, bai, ala izango dela, nik uste dut horre ala ere garrantzitsuena izan daitekela da, bueno, euskararen inguruan topatu diren aztarna horiek dela eta nik uste dut ez ditugula ulertu behar, ez batez ere ezeren aurkakoak ez direnik. Datu historiko bat da, eta orain ikertzaileek eta erabaki beharko dute datu horiek duten garrantzia eta esanahia. Baina nik uste dut ezagutza den heinean eta datuak diren heinean historian zehar eta mende desberdinetan bizi ziren egoeren eta ezaugarrien inguruan onuragarriak direla denontzako. Beraz, bos bertsolari, ez dakit bakarrik euskaraz, ala ere erabili duzue beste hizkuntzaren bat eta herrialde ezberdinatekoak. Bakarrik euskaraz, ala frantsesez eta gazteleraz ere bai, nola ibili zarete hizkuntzak erabiltzeko orduan? Bai, bideoa berez, bueno, Euskararen nazioarteko eguna izanik, bertsoak eta bideoa euskaraz grabatu dugu. 10 bertso dira, bertsolari bakoitzak bi bertso abestu ditu, usuek euskara bitartez mundura, Sustraiko linak erabili duen gaia euskara eguneroko bizitzan, Xabier Paiarena izan da euskara eta immigrazioa, Oiane Pereak aldiz euskara ondare gisa, eta Etxabek euskara eta gazteak. Bertsoa grabatu ditugu esan bezala euskaraz, 10 bertso, baina gero batez ere nazioarteko eguna izanik eta esan dizuedan bezala internet delarik gure tresna nagusia nazioartera eratzeko nahi izan dugu euskara jakinezarren euskararen aldeko diren pertsonek ere bertso hauek uler ditzatela. Horregatik itzuli ditugu bai gaztelerara, bai ingelesera, bai eta frantsesera ere. Orduan, esango dizkizuen nahi zuten nun ikusi daitezken bertso horiek interneten, 4 hizkuntza horietan. Orduan, Eusko Ikaskuntzak dituen hainbat webgunetan daude ikusgai, bertso hauek alde batetik irubebikoitza.euskogidoiaikaskuntza.org, beste alde batetik irubebikoitza.euskomedia.org, bestalde irubebikoitza euskosare.org eta azkenik Gasteiz bereziki zuzendua dagoen aldizkari baten bidez, Eusko Ikaskuntzaren aldizkari bat dela gaztea.euskonews.com. Eta grabazioa, beraz, bost bertsolariekin Gasteizen izan da, Iruña Beleian izan da, hori ez dizut ondo ulertu. Ez, bertsolari bakoitzarekin izan da bakoitza bere lurraldeko toki emblematiko batean. Eta Oiane, adibidez, Oiane Perea, Iruña Beleian, Gasteizen, nun? Iruña Beleian egin dugu grabaketa Oiane Perearekin. Ondo da. Oiane, Gabon berriz. Gabon, maite zutiren. Zergatik euskara ondare gisa eta zergatik Iruña Beleia? Bueno, Iruña Beleia jarri zidaten lekua eta gero gaien artean aukeratu nuen eta irutiztean euskara eta ondarea zela gairik aproposena eta gainera, bueno, sensibilidadea badaukat ondarearen asuntu horretan, historiara ikasi nuen urte batzutan eta bueno, gai horrekin pixka bat azerre ere banago, eta orduan baneukan ere aukera eman ziaten ez Eusko Ikaskuntzakoek nahi nuen esateko aprobetxatu nuen. Ondo da, eta zure bertsoa hemen daukagu edo zure bertsoak hemen ditugu eta jendetzar hori nik ustut somatzen dudala, ezta? Beraz nik ustut hon izango dela zure bertso hau zuzenian entxutia,
aukera ederra daukagulako hemen zuzenian egoten gure estudiotan, eta gero itzengo dugu pizkat Iruña Beleiaz, itzengo dugu euskararen nazioarteko egunaz, eta itzengo dugu ere bai zure haserre horretaz. Ze aipatu nahi diazu? Ia bat edo bina dituzun. Dana nahi. Iruña Beleia edo bestela Lazarraga, atera argitara, gure eskemak apurtzea ez dadila izan traba, ez dadila izan traba. Guk ere jakin nahi dugun hori izan zen Araba, lurrazpiko euskara, ez talita egon arren gure ondarea da, gure ondarea da. Hainbeste arkeologo eta historialari, begira ilunari, targitzen ari direla iruditzen zait neri, baina inguruan dago aurreritzi gehiegi, izan dena izan bedi, barkatu eragozpenak eta lanean segi. Oso ondo, Oiane Perea zuzenean entzun dituzue bere bertsoak Iruña Beleiaren inguruan euskararen nazioarteko eguna dalata. Oiane, haserre zergatik? Bueno, haserre bata beste atzetik olako gauzak gertatzen zaizkigulako, eta kasualidadez ez dakiden, baino batez ere Araban gertatzen dira gauza horiek, eza? Nik uste dut badagola aurre juzgu bat, Arabaren orainak baldintzatzen duela historiari buruzko gure irakurketa, eta niz eta jakin badakigun orain dela 300 urte ara euskalduna zela, behar bada, iruditzen zait, aztarnak agertzen direnean oraindik ez dugula ondo asimilatua, ez? Baina hemen, Araban, bertan, ala Arabatik kanpo. Araban bertan, gutxiago, Arabatik kanpo gehiago, baina hemen baita ere. Nik uste dute konplejuak ere badauzkagula. Eta, bueno... baina Gipuzkoar, markatu Gipuzkoarrei, ez da, baina... Beti sartzen gara behiekin azkenean. Entitzen dut, ez da, baina... Markatu ainara. Argia izateko, batzuek Gipuzkoan esan dezaketela. Hau, Araban, ezinezkoa. Ezinezkoa. Bueno, gogoan daukarela Zarragarena esate bateako, ezin zela, hori arabarra izan, derrigorez berzula, batzuk ez, pentsatzen zuten, eztabaida pilo bat sortu zen, Gipuzkoatik joandakoa izan behar zuela, eta guk badakigu garai horretan euskeraz egiten zela Lautaban, eta euskeraz egiten zela garai hortan beste herrialdetan bezain besteko mailarekin eta intentsidadearekin, ez? Orda kabreatzen naiz horrelako eztabaida sortzen dienean, eta iruditzen zait, batzuk badituztela eskema batzuk eginda, baita teorikoak ere, euskararen historiari buruz, eta ez daudela prest eskema horiek berregokitzeko, eta uste dut ere aztarna horiek bildu dituen jendeari errespetu pixka sortzaiola, eta, nik ikasi dut historia eta arkeologia pixkat ere, eta, estrato batean zerbait agertzen baldin bada hori objektiboa da, hor dago, ez? Beste batzuei tokatuko zaie teoriak eraikitzea edo berreraikitzea hori justifikatzeko edo horrek sortzen duen zurrunbiloak horren ondorioak pairatzea beste batzuei tokatuko zaie, ez? Baina, egin behar da eta listo. Eta bestetik arabar bezala gure euskararen historia, eta horregatik aukeratu nuen euskara eta ondarea, ez ezagun handi bada. Jendeak ez daki Arabako euskararen historia zein den. Beste leku batzutan, egon dira idatzizko testigantzak, egon dira bersolariak, egon dira, edo jaso dira behintzat, ez? Seguru nago Araban ere egongo zela txirritaren garaian edo bilintzen garaian bersolariren bat, baina ez daukagu horren testigantzarik. Orduan, jakin nahi eta goze hori badaukat, eta nik uste ni bezala beste askok ere eukiko duela, eta askatuko nuken mesedez, eta hori nahi nuen transmititu bertso horietan, arakatzeko eta argitzeko gure historia, zeren garena ulertzeko beharrezkoa da gure historia argitzea, aldeen einean bintzat. Hau ikusen daiteke interneten, Ainarak esaten zuen bezala, ikus daiteke bertsoa, entzun daiteke, eta horretan geratzen da dana, Ainara, edo gauza gehiago egin daitezke interneten bidez? Ez, guk beste hainbat Euskaren nazioarteko eguna dela eta beste hainbat ekimen ere aurrera atera ditugu. Interneten bidez era berean, bertso hauek entzun eta ikusten dituen edo irakurtzen dituen orok bere iritzia eman dezaken, bertso hauen inguruan,
bai eta nahi izanez gero euskarari bere atxikimendua ere bai. Era berean, nolabait Wall Streetek jurnaleko reportai polemiko hori dela eta Eusko Ikaskuntzak erantzun bat eman nahi dio gai horri, eta horregatik gure asmoa da bertan idatzi dugun testo bati nahi duen guztiak atxikimendu eman diezaioke, eta ostean Wall Street jurnalera bidaliko dugu pertsona guzti horien atxikimendua eta gure izenak. Orduan, esan nahi dut ere oraingoz oso arrakastatsua izaten ari dela ekimen hori. Iaia 14.000 atxikimendu lortu ditugu, eta nik uste dut jendea nolabait erantzuna eman nahi diola artikulu horretan esaten zenari. Ez dakit ze iritzia izango duzuen, zeu ere zurine parte har dezakezu arlontan gero zurinerekin beste gauza batzu jorratuko ditugu, baina ematen du geurea defenditzeko behar degula baten bat kontran izatea. Esan nahi dut, Wall Street jurnalekin gertatutakoa, ala horatzen dut, Euskaldunon egunkariaren inguruan gertatuta gero, berriaren ale gehiago saldu ziren, baina gero ez gara lasaitzen, ez dugu dana, ez dakit, berotasunean bai, baina gero euskara erabiltzeko orduan, euskara zabaltzeko orduan, eta erlajazio pizkat ez daukagu, zurine? Bai, nik uste bai, eta, ez dakit, egia dabe bai, esaten duzu moduan, norbait kontra daukagun bitartian, oi hartzun handizagoa daukagula guk, edo ez dakit, bentsat, garrasi altu hau egiten dugula, ez? Eta, gaina txikimendu honek ikusi ditugun bezala dira mundu mailan jasotakoa, bai Argentinatik, Estatu Batuetatik, Euskal Herritik bertan, noski. Eta, politxagoa izango litzateke inork ez baligu erasoko, baina iguala molestatzen dugun seinale, eta norbaiten ez gaitula hor nahi. Orduan guk erakutsi beharko diegu, euskara biziri dagoela, eta, hortan lanian jarraitu ez. Kasu hontan oian ez eritzea duzu? Nik uste dute atxikimentuak eta salaketak eta hori guztia egin behar dela, oraindik ere badaudelako bazakit, interes ilun batzuk euskara hizkuntza bada, behar bada hizkuntzarik zaharrenetarikoa, eta denok maitatu beharko genuke, euskaldunok eta ez euskaldunok ere, ez da, ondare bezala. Eta nik ezin dut ulertu eta ezin dut onartu ere euskararen kontrako inolako adierazpenik edo ekintzarik egotea. Beraz hori alde batetik bai. Eta bestetik norbere barruan dago, baizuk esan duzun bezala kakoa, ez? Badago bat, historia bat euskararen eskubideena eta euskararen historiarena, eta bestetik dago, oraindik ere normalizazio bidean pendiente dauzkagulak gauza asko eta hietako gehienak gure barruan daudela eta gure etxean, gure familian, gure herrian euskararen erabilerarekin lotuta daudenak, ez? Nik uste dut datozen urtetarako erronkarik handiena eta hola somatzen da azkenengo garaio hauetan hori izango dela eta hori izan behar dela. Gazteen artean eta famili transmisioan eta kalean euskararen erabilera bultzatzea. Non dago erronka, zer da arlorik zaiena? Beti jartzen dut adi berdina, baina arabarrentzako oso garrantzitsua da aipatu behar duana, ez da? Zu oiane ama izan zara, ni ere aita izan naiz, biak arabarrak, euskara ikasi genuen, baina ni behintzat, nire kasuan ez nintzen euskaldun zaharra. Nire semeak berriz bai, ama hizkuntza euskara izan dute, eta hori araban izugarrizko urratza izan da, ezta? Baina hor urratzak ikusten ditut, baina beste arlo batzutan ez. Zuretzako zein da erronkarik handiena, gazteria, kalea, nun? Nik uste dut, orain dela 20 urte, zuk zer duzun erlajazio hori ez dela existitzen, eta bazegola barne tensio gehiago edo kontzientziazio handiagoa, ez? Euskararen ezagutza zabaldu da, baina euskara dakitenek ez daukate garai batean ikasi zutenek, igual ez zuten egin inbeste esfortzu, ez dut egin behar izan, orain dela 20 edo 30 urte ikasi zutenek bezain beste esfortzu,
eta somatzen da kontzientzia puntu bat falta dela, ez? Eta azken finean gizartea elebiduna da eta merkatuaren legen baitan ezin da utzi euskera ze bestela akabo, ez? Orduan nik uste dut oraindik ere da ematen du aspaldiko kontutaz hitz egiten nahi naizela, kontzientziazio bat egin behar dela jendearengan. Ze jende askok zupeetan nik bezala, gure seme-alaba euskaldunak izan arren, eta behar bada bikotekidea ere, gure harreman pertsonaletan euskara nagusi izatea asko kostatzen zaigu. Nik esan nahiko nuke ere hildo honetan niri iruditzen zait, Oianek esan duen bezala, garai batean euskararen egoera larriagoa zen, orduan jendeak eta eraso gehiago jasaten zituen. Orduan jendeak nik uste nolabait erasoa jasaten dituenean defentsarako indarra ateratzen duela, ezta? Orain aldiz euskararen egoera nolabait normalizatuagoa da eta jendeak ez du kontzientziazio hori euskara gure altxorra dela berez eta guk zaindu behar dugula, guk aberastu eta guk mintzatu. Zergatik aipatzen dizuet hau, niretzako behintzat eta ez da nire egin beharra nire iritzi hemen plazaratzea, baina horrekin provokatuko dut pizkat, niretzako arriskua ez dago Wall Street Journalen, arriskua dago Euskal Herrian. Noski, bai, gainera esan bezala nik uste dut adibidez kasu honetan Wall Street Journaleko artikuluarekin guk lortzen ari geran indar hori nolabait eraso baten aurrean lortzen ari gara, ez? Baina azken finean euskara bizidadin guk eman behar diogu bizia egunero euskaraz hitzein eta gure bizia euskaraz egin ez. Azken finean nik uste dut aukera bat dela, bakoitzak egin behar duen aukera bat, aukera pertsonal bat eta konpromesu bat. Zurin, Bai. Nik hori pentsatzen dut, ez? Eta, ondo esan duen bezala, gure bakoitzan erabakia da, bai euskararen erabilpera egitea. Nik nire aldetik behintzat, beti saiatzen naiz, esan dugun moruan, etxaia edo gure etxian bertan dau, lehengo hitza euskaraz esaten, eta okin begira juten naiz, nik okinari eskatukotzat ogi euskaraz, ez dakiela, nik uste dut bere arazoa dela, azkenean bihurtzen gaituela arazo orokor bezala, eta ni ogia erostera noan bezala, kotxeari errizioa egitera ere euskaraz joaten naiz, eta saiatzen naiz ez erabiltzen, eta nik uste dut kontzientzia hori badaukagula kasu batzutan, beste kasu askotan ematen dugu, pentsatzen dugu ez dakiela pertsonak eta direktamente jotzen dugu azelerara, orduan erabilpen hori guk sustatu beharra ikusten dut. Oian ez zer aipatu nahi du. Bai, enuke utzi nahi administrazioa de rositas, geratzerik enuke nahi, eta uste dut, orain dela urte desentean kasartu zala, gauza askotan, eta besteak beste, hezkuntza sistema bat daukagu, zeinetan, jende euskalduntzen den, gutxienez ezagutzen mailan, eta gero, aukera asko ematen dizkio, oinarri bat ematen du, ereduak esate bateako, ez? Baina, ereduen legea sortu zenean, esan ziutzaigun, ereduan ikasten zutenek ere gutxieneko ezagutza bat izango zutela, eta frogatu badago hori gezurra handi badela, zeren, euskarazan alfabetoak ateratzen dira eredutik, eta bereduan ere, komeriak, ez? Orduan, aipatu nahiko nuke, administrazioak badaukala erantzunkizuna handi bat, hezkuntza dela tresnarik importantena, eta hemen ausardia falta izan dela euskara aurrera ateratzeko eta jendeari euskara irakasteko, ez da? Eredu bakarra zurezetan da irten biderik onena. Nik uste du, bai, ez beste herrialde batzutan askoz ere ausartagoak izan dira, eta berreskuratu dituzte hizkuntzak esate bateako judutarrek, esate bateako berreskuratu zuten hizkuntza bat iaia hilda zegona, eta hemen falta izan da hori, konplexuen historia horregatik, eta bero beste ere, gure administrazioarekiko eguneroko harremanetan ezekoagu bermatuta euskaraz hitzein alizatea, eta nik zuk esan duzun bezala badaukat 2 urteko haur bat, eta medikura joaten nahi zuenean, nire umeak ez daki gazteleraz momentu honetan, eta ezin du medikoarekin hitz egin. Eta interprete lanak egiten egon behar dut. Eta orduan, iruditzen zail lotxagarria, kriston pena ematen dit,
jendeak ez dituzte alegin bat, eta gutxieneko batzuk bermatu beharko lirateke. Aurpegi txarraz badizute jartzen? Aurpegi txarraz badizute jartzen, pozik etxera, ezta? Baina, bueno, nire ustez, gutxienez, medikuak, umeen medikuak, ez da? Ez gefinan gure ume gehienak deredoan edo beredoan eskolaritzatuta daude. Eta hemen arazo bada administrazioan euskaldunek bizkuntza dakizkigula eta erdaldunek bakarra. Orduan, azken finean horrek bentaja bat izan beharko luke, baino oztopoak jartzen dira, ezta? Mediku elebidunek euskaldunek bi hizkuntza dakizkite. Eta posible dute komunikatu euskaldunekin eta erdaldunekin. Eta nik uste dut horrek izan beharko lukela administrazioan sartzerako orduan askoz ere garrantzia gehiago daukana baino. Bueno, ekitaldien berri emateko eta ekitaldi guztien berri emateko, Ainara, uste zer falta zaigula Durangon? Bai, hori da, bai. Bueno, nolabait Euskararen nazioarteko egunaren ekimenen eta ekitaldien inguruan amaiera eman nahi izan diogu aurten Durangoko azokan, eta izan bezala aurten batez ere gaztengana zuzendu nahi dugu, eta horretarako eusko ikaskuntza askotan eruditoen mundu batekin lotu baldin bada ere erakutsi nahi dugu beste gauza batzuk egiteko aukera ere badala etxe hontan. Eta horretarako erabaki dugu bertso trama bat antolatzea. Durangoko kafe antzokian izango da abenduaren 8an, eguerdiko 12etan, denok zaudeten noski gonbidatuak. Segunetan esan duzu, Ainara? Abenduaren 8an goizeko 12etan. Beraz, azokan bertan? Azokan bertan, bai, larun batean. Orduan, bertso trama honek izena du etxepare kodea, eta hori da oraingoz esan dezakeran bakarra. Ze guk ezin ditugu gaia jakin aldez aurretik. Hori da. Ze pena, ez da, men kafean txokirik ez. Bai. Baina, bueno, badazkagu beste aukera batzu txiringito atxiginak eta... Arabako Diputazioak esaten du orain, talde berriarekin jarriko dutela Gasteizen ere bai kafean txoki bat, edo bultzatuko dutela horrelako ekipamendu bat. Bueno, ja den. Ikusiko dugu. Amurrion, ideki dute azkenengo kafean txokia Araban. Ondo da, Zurine, eta Eusko News. Zer da Eusko News? Azteko, Eusko News ez dakiz zergatik Eusko ikaskuntzaren apostua interneten alde. Zergatik apostu hori eta gaztea zitzegin baino lehenago zer da Eusko News? Bueno, Eusko News da, 1988 urtetik basarean daukagun aldizkari elektroniko bat, euskeraz eta, erdaraz eta ingelez eta frantsesezko artikulua jasotzen ditu, eta euskal kultura eta zientziari buruzkoak izaten dira orokorrian. Zer pasatzen da? Gai horiek zuzenduta daudela publiko heldu batentzat edo jorratzen diren gaien sakontasunagatik. Orduan eusko ikaskuntzak ikusi zuen, gazteen ganaltzueko eta gain eusko ikaskuntza aspaldian murgiltzen ez, ikusi dugun bezala gaztekin. Eta, gaztei eskaintzeko aldizkari bat edo behar zela. Eta horre egin du apustu berria urtarriletik, gabiltzala lanean, eta Eusko News gaztea ditzen den aldizkari berri honekin. Eta sarrera asko dituzue? Poliki, ez? Azkenean kontutan izan behar duguna da, euskara utzizko aldizkari badela, eta, naiz eta Eusko Newsen bitartez ari diren jentea gu ezagutzen, hizkuntza bakarra erabilita zailagoa dela publikoari heltzea. Baina, pizkanaka gabiltza lortzen irakurle 5 batzuk, eta, postekoa da. Hor, ze gauzak ikusten dituzu horrelako proiektu baten alde? Nun dago bere garrantzia? Esan nahi dut, egunkari bat hartzen dugunean, papera dugunean, badakizu zen izaten den impactua gizartean, komunikabideak, hor, badibidez, edozen egunkaria goizian ez dakizer argitarratzen duen, eta momentuan dago irratitan, eta momentuan dago kalean, eta goizeko 11etarako ez dakize politikarik erantzuten ari behar izaten dio esandakoari edo
idatzitakoari. Kasu hontan Eusko News Gazteaz nun dauka bere garrantzia? Hombre, guke gure garrantzia ikusten dugu, bueno, dala aldizkari batez ere ikastetxiekin lan egiten duena, orduan tokian tokiko albistea jorratzen ditu batez ere. Gero badaude gai orokorreko gaiak eta beti ere gaztei zuzendutakoak edo interesaga piztu ditzaketenak, ez? Ez daukagu paperezko egunkariek edo naiz eta egunkari digitalek daukaten helburu bera edo gaina edukiak ere desberdina dira. Guk ez dugu jorratzen aktualitatean, orain gertatzen da zuk esan duzuna, ez? Politiko batek hau esan dut hau jartzen dut. Gure azkenean ostiralero argitaratzen dugun kontu bada eta ikastetxeekin lan egiten dugunez, beraiek erabakitzen dute zeri buruz idatzi. Guk bakarrik, gure aukera, ematen dugun aukera dela, Euskal Herria hobeto ezagutzeko bide berri bat edo. Eta etorkizunari begira, helburuak edo? Bai, gure helburua da, pizka bat esparrua zabaltzea eta, ikastetxez gain, guk nahi duguna da euskara edabide berri hau zabaltzea edozein gazteri, ez? Guk naiz eta egin ikastetxeekin lan, guk nahi dugu, parte hartu nahi duen edozeinak, gurekin harremanetan jartzea eta, helaraztia bere informazioa. Gero ze aurre ikusten, batez ere hori, ez? Aurrera jarraitzea, lehenengo urtia oraindik bete gabe daukagu, eta orduan oso zaila da etorkizun berri batera behiratzen jartzea. Nik honen inguruan esan nahiko nuke ere nolabait, Eusko ikaskuntzan Eusko News Gaztean bezala gazteekin garatzen ditugun proiektuak eta garatu nahi ditugunak guzti zirekiak direla eta momenturen baten gazteren batek ideia edo ekimen bat aurrera atera nahi baldin badu gu horretarako gaudela gazte euskaldunak laguntzeko eta animatzeko nolabait gure egin beharraren barruan lanean ari diren heinean. Beraz, gazte batek Eusko News Gaztean artikulu bat idatzi nahi baldin badu, edo interesa baldin badu kazeten inguruan ikasteko eta bar, gu noski oso pres gaude eta gurekin harremanetan jartzea besterik ez du. Azken finean, gu nolabait guk motore izan nahi dugu jende gaztearen motore nolabait, ez? Beraien ekimenak eta aurrera ateratzeko. Euskara, nik esan nahi duena da, gai konkretu baten inguruan idatzi beharrean ere, jente askok idazten dizkigula, adibidez, literatur lanak, orduan guk hori, esparrua zabala dela, eta ekarpen ongietorria dela, ez? Esan behar nun, Euskarak oiane ez dauka zeregin pendiente bat modernoa erakargarria frogatzea dozin gauza egin daitekela batez ere gaztei begira euskaraz, maitasuna, rock and rolla, ondo pasatzea, nik uste hori existitzen dela eta egiten ari garela, ez? Beste gauza da zelako ezagupen maila edo edapen maila daukaten era hortako ekimenek. Baina, bertsolaritza esate bateko adibide bada, ez? Bertsolaritza hiltzen da, momentu honetan oso jende mota desberdinetara, eta esango nuke gainera, gehien bat bertsolari gazteak dira, hemen puntan dabiltzan bertsolariak 35 berakoa dira. Honetan ere, beitu, ez dakite, agian esaten duzu, arraro jartzen du honek, baina olentxeroa dalata, Gasteizen. Ni beti udalari aukera izan dudanean esan diot, zergatik, olentxero izan behar du dantzekin eta gaztainekin. Zergatik ez olentxeroarekin paiazo batzuk, edo zergatik izan behar du beti ematen du euskal kultura direla dantzak eta ez dakize gehiago. Kasu horretan ez aki, baina bai, ezin da gure etxeak kritikatu, baina adibidez, euskal kulturaren ikuspegia gure telebista dakana, triki trixak, aurrezku txapelketak, eta gizzer, ez? Eta bertsoak ere, ikuspuntu pizkatxo bat tradizional batetik behar bada.
Orduan, bai, nik uste dut horre gure edabideek ez dutela behar bada edo gure instituzioek ez dutela kulturaren alderik alternatiboena eta modernoena aukeratzen. Baizik eta, bueno, bizkat beldurrarekin edo. Ez daki gustoko izan zenun ala ez, baina adibidez, geu Gasteizeko jaia hartiunen, erabat modernoa. Ba hori, ez dakit, haien gustatzen zaizu edo ez zaizu gustatzen, baina bintzat ezberdina da. Bai, eta, bueno, parralen egiten diren gauzak, edo aekak korrika dela eta egiten ekimenak, edo antzerki munduan ere gauzak asko aldatzen nahi dira, eta, bueno, hor daude jendea lanean ari dena, baina behar bada igual astapen batean gaude eta ez dauka horren besteko arrakastarik, ez? Baina, bueno, bersoaritaz esan nahi nizuna zen hori, jende gazte asko, eta ikusten bauzu entzulegoen artean ze jende mota mugitzen den da batez ere Gasteizko entzulea nolakoa den, pues da, oso jende gaztea, eta oso jende makarrilla, askotan, ez? Nahi dut, hoien gana iristea bai lortzen dala, ez? Bueno, nik uste dala, jendeari eman barzizkio tresnak gauzak sortzeko. Autogestioaren bidez, euskara bersortzeko, nola bitazateko, eredu berriak sortzeko kulturaren inguruan, eta horiek ere bultzatu. Bai, nik uste... Euskal Telebista ere agertu da, nik ezin dut ez esan. Ez que gaur etorri nahi, ez dakitze gozaldu da, baina sentitzen dut. Oiane, adibide hona da. Ni badakit hiritar asko, pizten dutela lehenengo katea eta, betikoa, ala. Beste goza bat. Igandean, trikitrixa, dantza, bertsoa, pelota eta gero zakizer. Eta pizka bat... Venga, aurrera, Ainara, zurine, zer esan? Bai, nik uste dut, azken finean estereotipoak hautsi behar ditugula, eta hausketa horri beldurra galdu behar diogula, ez? Azken finean, eta nik uste dut, batez ere gazteekin niri iruditzen zaitena da, askok nahiz eta esan dugun bezala, eskolara joan, euskaraz ikasi, euren ikasketa guztiak euskaraz egin eta bar, adin batetik aurrera ikustu ezakete beldurra bezala edo daukate bere harreman berriak edo nolabait aktibidade berriak euskaraz ekiteari, ez? Ikusten dutelako agian bere inguruan ez direla euskaraz garatzen, adibidez berdin zait, ligatzeko, SMS-ak bidaltzeko, adarra jotzeko eta beste hainbat gauzetarako. Orduan, nik uste dut oso garrantzitsua dela jende guztia jakitea euskarako horretarako ere balio duela gauza guzti horietarako, eta momentu batean ez baitugu hitzegokiak edo aurkitzen bildurrik gabe asma ditzakegu. Azken finean hizkuntza gauza bizi bada eta guk eman behar diogu bizia. Azken finean, orduan, nik uste dut batezera da Oianek lehen aipatu duen bezala ez, agian komplexu pista bat bezala daukagu, ez? Igual euskara ezin dela gauza guztietarako erabilita eta nik uste dut erabili daitekela beldurrik gabe beste hizkuntza guztiak bezala eta azkenean hizkuntzak egunero sartzen ditu bere lexikoan hitz berriak, batzuk egokiagoak, beste batzuk ezain egokiak, batzuk bidean galtzen dira eta beste batzuk urteetan zehar erabiliak izango dira, baina hori da hizkuntza bat azken finean, ez? Behar bada beldur gutxiago behar diogu euskara zikintzeari edo euskara txarra edo ona edo nik uste dut bat zurruna garela hortan. Adibidea neu, nien naiz Euskadi Irratiko kasetaria, eta hori nabaritzen da. Euskadi Irratiko lankideek nik baino asko hobeto hitz egiten dute. Nik erabiltzen dute euskara etxean, lagunekin, eta bar, baina ez lanean. Eta hori somatzen da. Hau, salbuespen bat izaten dala Ismael Endibil euskaraz egitea mikrofono baten aurrean, eta ni badakit ez dudala edertu egiten. Baina, bueno, aurrera egin behar da, bestela nork egiten du, bestela erdera zeingo dugu? Bai, hortan ere oztopo asko dauzkaguz, ez dakizea arau direla, euskararen fonetika, besti, eta nik uste gazteleraz ez daukatela inbeste komplejurik, ostikadak emateko iztegiari beharrezko baldin bada, eta hanka sartzeko, eta entzuten ditugu Telefinkon gazteleraz oso gaizki hitz egiten duten Extremadurako ez dakinongo bizilagunak, edo jende arrunta ez, edo baita paiazo egiten duen jendeare. Esan nahi dut, hortan ere zurrunegia garela euskaldunak eta kompleju gehiagia daukagula. Hori, eta komplexu horiek alde batera itxi eta, bueno, dakigun egin egin, ez? Bestela ez du aurrera atarako, orduan. Eta bukatzeko, emakumeak eta euskara,
Kasualitatea da, hiru emakume etortzia Radio Vitoriara euskararen nazioarteko eguna hitz egiteko? Edo ez? Edo emakumeak azkenengo urtetan gizonek baino lan gehiago egiten ari da? Bueno, nik uste dut behar bada transmisioaren arra hori daukagula berez edo zenean sartuta, ez? Nik uste dut, bai, hori horrela dela. Behar bada gizonek ere euki beharko luketela, ez? Baina guri berezkoago ateratzen zaigula euskararen transmisioaren eta zearen hori barrurago daukagula. Eta gogoan daukagula korrikak, adibidez, emakumeak komendu zituela, ez? Azkenengo korrikak behar bada horregatik, ez? Transmisioan izandako paper horregatik. Eta gero gertatzen da, euskararen inguruan egon diren ilustre gehienak gizonak izan diela, baina gero lehenengo andereñoak, gaur egun ikastetxetan, euskaltegietan gehiengoa behar bada emakumeak izango dira. Eta orduan, eguneroko lanean horre euskararen alde, behar bada emakume gehiago gongo da gizona baino. Zurine, Ainara, hau ere, beitu, orain buruatzen zaituztut ez nabilela oker, baina eusko ikaskuntzan emakumeak zarete gizona baino askoz gehiago. Bai. Eta nik uste gainera gazteak, bai, gero eta gehiago gaudela. Bai. Nahi maskulino dauka esko ikaskuntzak, langileen artean ez, langileen artean benetan ez. Bai, egia da, langileen artean, diferentzia izugarria da. Ez nahiz ausartzen esatea zenbatekoa, baina bai. Hori bai, presidentea gizona. Hori bai, karguak. Hala da, bai. Hala ere, izan behar dut, lurraldeetako presidenteak, denetatik daukagula, bai gizonak eta bai emakumezkoak. Bai, baina lehendakari ordea bezala, ezta? Hori da, lehendakari ordea. Hori da. Bueno, botatzeko nik usteet, entzun behar dugula, Radio Vitorian eusko ikaskuntzaren maila ingurutan, bukatzeko euskararen nazioarteko egun honekin, bihar izango dala, gogoan izan, abenduak 3 astelena, bukatzeko Oiane Perearekin eta bere bertsoekin onena dala ustez. Beraz, Oiane, mesere hori egiten badiguzu, bertsoak eta gero bagurtu. Bale? Iruña beleia edo bestela Lazarragan, atera argitara, gure eskemak apurtzea, ez dadila izan traba, guk ere jakin nahi dugun hori izan zen araba, lurrazpiko euskara, ez talita egon arren gure ondarea da. Hainbeste arkeologo eta historialari, begira ilunari, targitzen ari direla, iruditzen zaineri, baina inguruan dago aurreritzi gehiegi, izan dena izan bedi, barkatu eragozpenak eta lanean segi. Eskerrik asko, Oiane Perea, Ainara Iraeta eta Zurine Belez de Mendizabal, hiruei, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Eta dakizuenez, datorren asteburuan berriz izango gara hemen, beste gai batekin, ez dakit erdaraz, ez dakit euskaraz izango den, baina ziur badala, aktualitatearekin eta eguneroko berriekin, egunerokoarekin ere bai, lotuta. Beraz, ordura arte, ondo izan, agur!